Venga, ahí va, igual se nacha. A ver, a ver. Va a ser Mendic. Urbane, ojo, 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 ojo. A ver, a ver. Urbane. Cortinilla, va a temer. A ver, a ver, a ver. ¡Tachán! Bueno, bueno. Eta neska hau zein da? Zein da, ez da inizein dan. Bueno, ez zinen elkarrez hau zen, azkenen, ez hau tuea. Egon geha gure hau zataz itzeiten, da bueno, Carmele, kamara zurea da. Ez da niri, ez da niri. Ez da zurea. Zurea da. Bueno, ze politxa. Carmele, hola, pitxin. Bueno, ez dakite entzuten gaitxun, ez dakite retorno ekiko dagoan. Iker, baina... Bueno, aukentzak agurtzen, ari dira, zuri, bueno, kaixo. Kaixo, gau. Iker, esaiozu... Ze mesu dakan udarentzako. Ze mesu dakan udarentzako, amazortzi urtekin, ondiokan karrera luzi daka, eta ze mesu daka berantzako motibatzeko, indartzeko eta aurrera jarraitzeko. Bai. Oso ondo, bai, entzuten. Bueno, ez dugu entzuten ez dakit zer esaten ari zarete, baina ez da ez zer entzuten. Carmele, atzo oso ondo bukaunun goizo, baina ondo. Eta gaur zuk ondo pasa, a ber bihar nola etortzen. Uste da idera esaten zer espero duzun uda honentzat. Honetan, zer uste duzun. Zer ima duzun, zein da zure turra, zer festatzen gero gira zara. Festa oso gutxi, baina bueno, gaur da bixer oso da azpegire etorreko nazela, gaur izaro ikustera eta bixer zetak kontzertu ikustera. Osa que, bueno, kontzertu ez kontzertu gaur da bixer da, gero kuek. Oso ondo, eta orain udaneren zamezua, bale? Aik, xe, udane, gogor segi, ni momentu erendetan lumbardetik oso fastiatena, osa que animo udiakin eta udatik aparte be, seguru lan honak egin jarraituko zule, gogor segi. Bueno, baina txegok ez, Carmele, gizasola, zuzenean, azpeitiko saninazioetan.